Portuko koordinatzailea, Arkaitz Rodriguez, egunon. Egunon. Eta ondo etorri, zelan zagoz? Ongi, ongi. Zelan doa udea? Bueno, badoa, badoa. Oporretarako gogoz, eh? Baina oraindik hilabetetxo bat falta zaigu, beraz, bueno, eutxiko diogu. Bueno, oporretara joan orduko, sortuk itzordu berezia dauka, Lakuntzan, Nazio Konferentzia, Garagarrilaren 15ean eta 16ean, Uztailaren 15ean eta 16ean, topaketa berezia egingo dozue. Zein izango da, topaketa horren helburu nagusia, kontaiguzu? Bueno, topaketa hori bada urtero, ez? Sortuk bueno, gure antolakundea, gure mugimenduak egiten duen bueno, zitarik garrantzitsuena. Bertan bildu edo elkartu hoi gara antolakunde honetako bueno, kideak bi helburu nagusirekin. Lehena joandako ikasturtearen edo lanurte politikoaren balantzea egitea eta bigarrena, bueno, lanurte politiko berriari eta are, ez, urrengo bizpairu urteei begirako erronkak edo nahi bada bide horria esartzea, ez? Aurtengoan ere, bueno, helduko diogu ariketa horri eta ariketa horri heltzeaz aparte, ba, probestuko dugu, ez? Begiratu bat egiteko inguruari, nolabait begira da altxatzeko, argi luzeak, ez, jartzeko, bizi dugun, ez, mundu hau, zertan den aztertzeko eta sentzu horretan hausnartzeko, ez, zer eta nola egin dezakegun, bada mundu horretan, ez, mundu honetan, ba, gure helburuen bidean eraginkorragoak izateko. EH Bildu barruan dago sortu momentu honetan, urteak pasau dira, EH Bildu sortu zanetik, sortuk daukan tokia ze momentutan dago, orain? Bueno, EH Bildu, ibarkatu, sortuk apustu argia egiten du, ez, EH Bildurekin eta Euskal Herria bairekin, ez. Jakina da, geure helburu horien bidean, alegia herri honen, ez, burujabetzaren, askatasunaren eta bueno, gizarte eraldaketaren bidean, ez, ezinbestekoak direla indar artikulazio zabalak, ez, ahal bait nahi baldin bada indar artikulazio zabalenak eta zentzu horretan ba guk bai EH Bildu eta bai Euskal Herria bai, ez, Ipar Euskal Herriaren kasuan ba tresna estrategikotzat ditugu, ez? Are horiek albait gehien, ez? Indartzearen aldeko apustu egiten dugu eta aspaldi honetan esaten aritu garen bezala, horiek sektore politiko eta sozial berrietara, ez? Zabaltzearen aldeko apustu argia. Bidaideak be badago, EH Bildu barruan Eusko Alkartasuna da horretariko bat. Zelan begiratzen dautza zue? Ea barruan biziten dago san krisiari. Bueno, ba kezka puntu batekin, ez? Ba beti ere, bueno, ba desiragarriagoa, ez? Litzatekelako bueno, ba Euskal Herria Bildu, ez, osatzen duten alderdi denek, ba albait barne egoera, nolabait bueno, ba lasaiena, samurrena izatea, ez? Hortik aurrera, ba errespetu guztiarekin, noski, guk orain arte, ez? Ez dugu inondik inora, ez? Bueno, haien barne gatazka edo eztabaida edo tirabira horretan esku hartu nahi izan eta noski oraingoan ere eta hemendik aurrera ez dugu egingo, beraz errespetu guztiarekin akaso bai, bueno, ba desio izan, ez? Ba bueno, lehenbailen bueno, bidera ditzatela, konpon ditzatela haien bueno, ezadostasunak, ez? Bidaide barriak beuki leikese EH Bilduk akaso etorkizun baten, aurreko astean etxe honetan Radio Popularren egon zan Arnaldo Otegi eta berak esaten eban Gema Zabaleta, Madrazo bera edota Paul Nicholson aurpegi barriak urreratzen dabizala eta eurakaz berbaldiak egiten dabilela. EH Bilduren etorkizunerako balizko edegite honek zenolako bidea markauko leuzkio sorturi? Bueno, guk esan dut, ez, apustu argia egiten dugula, Euskal Herria Bildu sektore berrietara zabaldadin, edo nahiago bada, ba, sektore berriak, ez, gehitu daitezen, egitasmo subiranista eta eraldatzaile, aurrera zale honetara, ez, guztion beharra duelako egitasmo honek, ez, esan bezala, albait indar artikulazio zabalenak, ez, eraiki beharra dagoelako, are gehiago bizi dugun egoera hontan, ez? Zeinetan, bueno, bai Espainiar estatuan, baina baita Frantziar estatuan ere, ba Europa osoan eta esango nuke, ba mundu osoan bezelaxe, ba ematen ari den, ez? Eskuinaren eta are eskuin muturraren, bueno, ba indartze eta gorakada aski kezkagarri bat, ez? Panorama horietan behin eta berriro errepikatzen ari garen bezala, Frente Zabalak eta minimoetako akordioak. Frente Zabalak eta minimoetako akordioak. Eta hor, esan bezala, ez dago inor sobera.
kontrara, denok ere behar beharrezkoak gara, ez? Horregatik, bueno, zalantzari gabe, begionez bakarrik ez, ez? Bueno, esperantza handiz, baikorki eta poztasun handiarekin, ez? Ikusten dugu nolatan, bueno, gero eta sektore sozial eta politiko zabalagoentzat Euskal Herria bildu den, ez? Alternativa, ezkerreko alternativa, bueno, herri hau bestelako eskenatoki batera eramateko, ez? Herri hau eramateko luze gabe, burujabetza eta bueno, eraldaketa sozial sakoneko eskenatoki batera. Lakuntzan, Uztaileran 15ean eta 16ean egingo dozuen nazio konferentzia horretan, hainbat gairen inguruan hausnartuko dozuela esan barri doztazu, segurutik ekonomiaren gaiak be urtengo dau, ze errezeta dauka sortuk mai gainean daukagun inflazio honi aurre egiteko epe laburrera edo eta epe ertainera begira. Bueno, batetik esan beharra dago inflazioaren goraka dau ez dela soilik Ukrainiako gerraren ondorio. Horren atzean bestelako arrazoi batzuk ere egon badaude, ez? Horren atzean dago zehazki kombustible, ez, edo erregai fosil merkeen aroaren amaiera, eta hori horrela esan beharra dago, horrela delako. Alegia, agortu da garai hori. Dagoeneko errentetatik bizitzen ari gara, baina errenta horiek agortzen ari dira, ez? Zentzu horretan behar da, ez? Berehalakoan, ez? Hartu behar diren neurri ez gain, hartzen ari diren, ez? Neurri batzuetak edo batzu edo hori ez gain, neurri nolabait terapeutiko ez zera bai, bueno, neurri terapeutikotzat edo berehalakotzat, ez, jo daitezken hori ez gain, ezinbestean behar dira sakoneko eraldaketa bat sustatuko duten neurriak, ez. Behar dugu, nahi baduzu, zibilizazio berri baterantz bide egin, ez, simpleki indarrean den eredu ekonomiko eta soziala planeta eta gizateria eramaten ari delako kolapso ekonomikora eta kolapso are biologikora, ez? Aspaldi honetan esaten ari gara, ez? Behar dugula zibilizazio berri bat, ez? Bizitza eta haren zaintza erdigunean, ez? Jarriko dituena, ikusia dagoelako, kapitalaren eta irabazi pribatuen, ez? Logika gailentzen denean, ikusia dagoelako, ez? Privatizatzen eta berekarizatzen denean, ikusia dagoelako azken batean instituzioek, ez? Berau zaintzeko ardurari ies egiten diotenean, bizitzak atzera egiten duela, ez? Desagertzen ez denean. Beraz, hori lehen ideia moduan. Behar dira bere alako neurriak, baino behar da bereziki norabide aldaketa erroko bat, ez? Behar da sakoneko eraldaketa sozial bat. Einsteinek esan zuen bezala, ez? Ero garritzat, ez? Har daitekelako behin eta berriro, ez? Gauza bera egin, politika publiko berdinak egin, eta oraingo honetan, ez dakigu zein arrazoiren gatik, ez, bestelako emaitza bat espero izatea. Ez, behar da, esan bezala, erroko norabide aldaketa bat, behar da, sakoneko eraldaketa bat. Hortik aurrera, zer neurri har litezken, bermatu beharra dago, langile eta herri sektoreen eros ahalmena, horretarako, hasteko eta behin, interbenitu beharra dago energiaren merkatuan, ez da zilegi, ez da onargarria, ez da morala gertatzen ari dena, eta gertatzen ari dena da, hemen badaudela multinazional gutxi batzuk, ala nola Iberdrola eta Petronor, bere bizitzako mozkinak irabazten ari direnak, jendarte sektore zabalen, pobretzearen eta prekarizazioaren bizkar. Eta hori ez da onargarria, beraz, esku hartu beharra dago, esku hartu beharra dago, prezio maksimoak finkatu, esku hartu beharra dago, nazionalizatu beharra dago enpresa horietako batzuk. Esan bezala, ez delako zilegia jendearen oinarrizko eskubideekin eta energiarako eskubidea. Horietako bat da negozioa egitea. Bigarrenik, igo beharra dago SMI-a, lanbide arteko gutxiengo soldata. Eta gure kasuan egokitu behar zaio soldata hori herri honetan izan baden indararremanari eta herri honetako nolabait ezaugarri sozial eta ekonomikoei, ez? Hirugarrenik, aberastasuna banatu beharra dago. Behingoz egin beharra dago sakoneko erreforma fiskal bat. Behingoz bermatuko duena gehien dutenak gehiago ordain dezaten, berriro diot, ez da onargarria gertatzen ari dena. Eta urrutira gabe, Boris Johnson batek, zeina ez den, urrutitik ere, ez sozialista, ez komunista, ez sikiera sozialdemokrata, esaterako, ezarri du, nolabait enpresa energetikoen gaineko zerga berezi bat, 125ekoa, halako neurriak hartzeko garaia da. Baina esan bezala, horretaz gain,
garaia da, behingoz, sakoneko norabilde aldaketa bat eragiteko, horrela ez goazelako ondo, eta biztan da, horrela norantz goazen. Inbertsio barriek akaso be artestu leikie egoera ekonomikoa eta ego Euskal Herriko lantegirik handienetariko bat jarri nahiko neuke fokoen aurrean, akaso handienetarikoa Iruñako Volkswagen izan daiteke, baina Gasteizko Mercedes be hor dago. Iñigo Urkullu lehendakaria badabil Alemanian Stuttgarten hain zuzen be atzo, Mercedes-Benzeko furgoneten buruagaz batzartu zan, eta dino, baikorra dala edo itxaropenez ikusten dauela balizko 1200 milioi euroen inbertsio hori lanpostu gehiago sortzeko Mercedesen. Aldiz, LALAB eta ESK-ak bihar arteko grebea mantentzen dabe, eta huelga deialdiak bere horretan jarraitzen dau. Horretaz egogo eta egiten dozu? Bueno, nik hiru erreflexio, ez, egingo nituzke. Lehen, eta importantea iruditzen zaite, bizi dugun edo bizi ditugun garai hauetan. Borrokak merezi duela. Hemen, aspaldi honetan, ez, bueno, arrazionalitate neoliberalak, edo nahi baduzu neoliberalismoaren, ez errelato narratiba hori, aurkakoa sinistarazten saiatzen ari den arren, batetik borroka zilegi da, eta bestetik borrokak fruituak ematen ditu, ez funtzionala da. Eta hala, erakusten du, hain justu, ez, dagoeneko, langileek, bueno, enpresa horren, ez, aldetik lortutako konpromisoak. Sindikatu batzuentzat, zeharo ez nahikoak direnak, ez? Baina edo nola ere, horretara iritsi baldin badira, eta hau esan beharra dago, borrokari esker izan da. Eta, probestu nahi nuke, bide batez, besarkada bat bidaltzeko, bai Mercedeseko langilei, baina bai une honetan borrokan dauden langile guztiei. Ba, sektore feminizatuetako nola baite emakumei, ostalaritzan, merkataritzan, garbiketan, eta baita osasungintzan ere, borrokan ari direlako, Bizkaiko eta Arabako nola baite metaleko langilei, eta abar. Hori batetik, bigarrenik, zalantzari gabe inbersio hori, multinazionalenek iragarri duena, albiste pozgarria da, herri honentzat, ez? Are gehiago, jakinda, inbertsio hori lotzen zaiola, bueno, kotxe elektrikoaren produkzioari, eta nola baite, bueno, deskarbonizazioa, ez? Aipatu dut, erregai fosilak behingoz bazter ustea eta elektrifikazioaren aldeko apustua, ezinbestekoa delarik, bauri, transizio energetikorako, ez? Baina edo nola ere, eta hau, ozen esan beharra dago, ez da zilegi, ez? Inbertsio hori, nolabait, baliatu nahi izatea langileen lanbaldintzak kaskartzeko. Ez da zilegi, enpresa horrek, Volkswagenek, 1200 milioi euroko inbertsio hori, nolabait, bueno, agintzen duenerako, edo mai gainean jarri duenerako, enpresa hori errentagarria delako da, bestela zukeen egingo. Eta bigarrenik, gauza jakina da, enpresa horrek aspaldi luzean irabaziak izun dituela. Ez edo nolakoak gainera. Beraz, berriro diot, ongi etorria da, noski eta ongi etorria izan dadila inbertsio hori, baina ez da zilegi, inbertsio hori nolabait baliatu nahi izatea langileak xantaiatzeko eta haien bueno, lan baldintzak kaskartzeko. Eta hirugarren eta azken erreflexioa, Urkulu aipatu duzularik, ez? Gure ustez, zoritxarrez, oraingo honetan ere, bueno, Eusko Jaurlaritza eta herrialde hauetako, ez? Lehendakaria bera, beste behin ere, hurbilago egonda. Dexente hurbilago gainera multinazional batetik, herri honetako langileen gandik baino. Egin daigun berba orain bizikidetzaz eta memoriaz. Etxeratek orain dela egun gitxi salatu dau azkeneko hilabeteetan, Euskal preso ugariren gerturatzeak moteldu dirala nabarmen. Sortutik, zelan ikusten duzu egoera hori? Ba, kezka puntu batekin, normala den bezala, urratsak egin direlako, eman direlako, biztan da, azpen, bueno, bizpairu, ez, urteotan, eman dira, bueno, politika penitentziarioaren normalizazio horretan, baina beharko lukena, baino askoz beranduago, eta biztan denez, askoz motelago, ez. Gauza jakina da herri honek elkarbizitza nahi duela, ez? Gizarte honen gehiengo zabalak elkarbizitza eta bakea nahi dituela, ez? Eta elkarbizitza eta bakeak eskatzen dute. Besteak beste, presoen auziari aterabide bat ematea. Aterabide justu bat, aterabide iraunkor bat. Aterabide bat, bide batez, aski simplea dena, aski erraza dena. Hamarkadak entzun ditu, edo pasa ditu, bakarren batzuk, ez? Entzuten, bueno, legeak betetzeko daudela, eta legea bete beharra dagoela, bada, guk esaten duguna da, bete dezatela legea. Bete dezatela beren legea. Eta aplika diezaietela behingoz presoa hori legedi arrunta. Zeren eta salbuespen legedia, ez, baztertuta, eta behingoz etenda, eta preso hauei, ez, legedia arrunta aplikatuta, une hontan,
preso horiek osatzen duten kolektibo horren euneko laro itamar inguru, kalea zapaltzen beharko luke. Kalea zapaltzen beharko luke. Eta ez da hori, oraindik ere gertatzen dena, ez? Beraz, berriro diot, konpondu beharra dago auzi hori, preso horiei legei arrunta aplikatu behar zaie, eta behingoz soluzio justu eta iraunkor bat eman beharra dago. Soluzio justu eta iraunkor bat, zeinak jarri beharko lituzkeen preso hauek urrutira gabe, luze gabe, kasu batzuetan dagoeneko hogei, hogeita bost, eta are hogeita mar urteko espetxe zigorrak bete dituztelako, jarri beharko lituzketelako, berriro diot, kalerako bidean, ez? Bestelakoan, nekez hitz egin ahal izango dugulako, ba, benetako elkarbizitza demokratiko bati, eta are benetako bueno, bake bati buruz, ez? Laster 25 urte beteko dira, etak Miguel Ángel Blanco bahitu eta hile bala, Domekan, Ermuan, Bizkaiko udalerri horretan, omenaldia egingo jako, eta hainbat ordezkarik parte hartuko dabe omenaldi horretan. Atzo, Zuzagozan leku honetan, Bingen Zupiria egon zan, Eusko Jaurlaritzako bozeroalea alkarrizketatu gendun, eta Sortuk, Ermuan ez egotearen erabakiaz galdetuta, hauxe kontetan Euskun Zupiriak, entzun daigun, eta gero horri buruzko eretxia galdetuko deutut. Ekitaldian, datorren igandean egingo den ekitaldi horretan, egon edo ez, hori ez dut uste garrantzitsuena denik. Nik bai uste dut, herri honetako gizon emakume askok eskatzen diogula, ezkera bertzeleari, eskatzen diogula Sorturi, esplikazio bat. Jakin nahi dugu zein den, beraien gogo eta orain dela 25 urte gertatutakoari buruz. Ekitaldiaren ez da niretzat garrantzitsuena. Niretzat garrantzitsuena da, orduan gertatu zen izugarrikeri horren aurrean, zein den ezker abertzaleak gaur, 25 urte geroago, egiten duen gogoeta. Askok espero dugu gogoeta bat, askok espero dugu erantzun bat, eta ez dakit etorriko den. Eta horrek, kezkatzen nauni, gobernu zera male bezala. Hauze datzo, Bingen Zupiriak azaltzen euskuna. Ezker abertzalearen irakurketa ezaguna da. Esan nahi dute urriaren 18ko adierazpenean idatziz jarri genuelako. Eta irakurketa horrek noski eta zalantzari gabe balio zuen eta balio du ere Miguel Ángel Blancoren nolabait kasurako, ez? Orduko hartan esan genuen eta hitzez hitz gogoratuko dut ikaragarri sentitzen genuela etaren biktimek pairatutako jasandako mina. Geure egiten genuela min hori eta sentimendu zintzo horretatik baiestatzen genuela, ura etzuela sekula gertatu behar. Esaten genuen, ezin zuela inork gogoko ukan hori guztia gertatu izana. Ez da denboran horren beste luzatu izana ere. Eta esaten genuen, aietera askoz lehenago iristea lortu behar genuela. Hori da orduko hartan esan genuena, eta esan bezala, hori da Miguel Ángel Blancoren kasuan ere pentsatzen duguna. Eta esatego duguna, ez? Hortik aurrera, nik gauza bat ez eskatuko nieke. Bai Bingen Zupiriari, bai Urkulluri, ba, bueno, pareko adierazpen batzuk, ez? Egin dituelako egunotan. Bai, oro are AJ-ari. Bera delako, kurioski, gai honekin behin eta berriro, ez? Bueno, alako exigentziak, ez? Alako interpelazioak luzatzen jarraitzen duena, ez? Kurioski, berriro diot, beste inork, baino insistentzia handiagoarekin, eta kasu gehienetan beligerantzia handiagoarekin, ez? Behingoagatik, utz ditzala, albo batera, bere interes politiko eta elektoralak, ez? Behingoagatik, lehenetx dezala, herri honen interesa, ez? Ez dezala erabili gai hau, ez ditzala, nolabait, biktimak, eta herri hontan izandako sufrimendu ikaragarri hori erabili helburu politiko eta elektoralekin, alegia, ez dezala gai hau erabiltzen jarraitu, ezkerreko independentismoa, nolabait, desgastatzen, saiatzeko, egin dezala, gure ustez behintzat, eta hau, benetan diot, modurik eraikitzaileenean eta zintzoenean. Egin dezala, gure ustez, askoz ere, onuragarriagoa eta eraikitzaileagoa litzateken zerbait. Eta da, gainerakoei eta konkretuki, ezker abertzaleari, exigentzia, ez? Berriak, exigentzia nolabait, gehituak egiteari utzi eta bere buruarekin autoexigentea izan dadin. Pentsa dezala, zer egin lezaken berak, benetan, herri honetan, elkarbizitzaren demokratikoaren, eraikuntzaren bidean, ekarpena egiteko, ez? Eta nik, proposatzen diot, ez, zerbait,
pentsatu du Bingenek, pentsatzen du Urkulu jaunak edo oro har EAJak zein onuragarria litzatekeen herri honentzat, zein eraikitzai litzatekeen beren urriaren 18ko adierazpen propioa egingo balute, pentsatzen dute zer nolako ekarpena egingo liokeen herri honi, elkarbizitza demokratikoaren eraikuntzari, esaterako Rosa Zarraren senideek edo Kontxi Sentxizen senideek edo dispersioak, ez, hildako senideen senideek edota ertzaintzak, ez, torturatutako 300 lagun horiek entzungo balute beren ahotan etaren biktimek, ez, ezkera bertzalearen ahotan urriaren 18ko adierazpen horretan entzun zituzten hitz horiek, pentsatzen dute zein onuragarria litzateken esandako persona, lagun edo biktima horiek denek entzungo balute beren ahotan nik lehen esan dudan hori? Alegia, bere egiten dutela beren mina eta sentimendu zintzo horretatik baieztatzen dutela ura etzuela sekula gertatu behar. Ba, gai honegaz amaituko dugu, 9etarako 5 minutu baino ez diralako geratzen, Sortuko koordinatzailea, Arkaitz Rodriguez, eskerrik asko, Bizkaia Irratian zuzenean egotearren, eta egun ona izan. Eskerrik asko zuei eta nahi duzuen arte.